musu-gitarra edo trompa. Bat, musika tresna bat. Musu-gitarra antzinako musika tresna da. Txikia eta sinplea. Metalezko egitura bat izaten du. Esku batekin aginen ezpainen artean ipintzen dena. Beste eskuko atzekin erdiko altzairuzko mihi-luzea jo edo dardara arazten den artean. Ezpainak, mihia eta masailak mugituz aldatzen da soinua. Ahoa erresonantzia kaxa moduan erabiliz. Soinua grabea eta monokordea izaten da normalean. Eulitzarrarena bezalakoa baina ozenagoa. Musu-gitarra hitza onartu du euskaltzaindiak. Euskaraz, trompa ere deitu zaio. Musu-gitarra eta batez ere trompa aipatuko dugu. Gure auzo hizkuntzetan, espainolez arpa de boca, aho arpa deitzen da. Frantsesez, gambard, gimbarda, edo trompe de Béarn, Biarnoko trompa. Ingelesez, jus harp, judu arpa. Italieraz, eskatxe pensieri, buru austerik gabea, edo halako zerbait. Galizieraz eta portugesez, berimbau. Pinturan eta zinean. Antzinatik eta munduko alde guztietan erabili da musika tresna xume hori, izen diferenteekin. Pinturaren historia errepasatzen badugu, Peter Bruegel zarraren kuadro bat topatuko dugu. 16. mendeko Holandan, musu-gitarra bat beste objektu batzuekin batera kalean salgai. Beste pintore holandar apur bat gazteago batek, Dirk van Baburenek, musu-gitarra jole bat erretratatu zuen 1621 bere estilo argi erdi barrokoz. Zinearen historian ere askotan jo da musu-gitarra. John Forden 1929ko Young Mr. Lincoln pelikulan adibidez. Henry Fonda da Lincoln gaztearen paperean. Dixie doinua jotzen delarik musu-gitarraz galdetzen da. Ea zergatik deitzen den jus harp eta esplikatzen du Abraham Lincolnek Daviden harpagatik dela. Etimologia okerra seguru asko. Edozein filologo ingelesek esplikatuko luke, ju bihurtzen dela eta masailezur harpa dela. Baina gure belaunaldikoen memoria zinematografikoan, musu-gitarra western espagetiarekin dago bene-benetan lotuta. Ennio Morriconek doinu itzela sortu zuen Sergio Leoneren dolararen trilogia sailerako. Per un puño di dollari, dolar eskukada batengatik. Per qualche dollari in più, eriotzak prezio bat zuen. Eta il buono, il bruto, il cattivo, zintzoa, itxusia eta gaiztoa. Ikaragarria benetan Clint Eastwood pistoleroaren soinu banda. 3. Trompa. Erromeriatik bueltan. Musu-gitarrari trompa ere deitu izan zaio euskaraz. Juan Martin Elexpururen Bergarako hiztegian jasotzen da erromeriatik bueltan jotzen zela. Erromeixatik etxerakuan musu-gitarria juaz etortze ginen. Orain eun urte, erromeria soinu eta dantza saio nagusiak amaitu eta etxeratzean, diskretuago eta lasaiago erabiltzen zela tresna hori. Orain 200 urte, Bartolomé de Santa Teresaren dantza eta olgeta lizunen kontrako liburuan aipatzen da trompa. Soinua sortzeko erabiltzen diren tresnak aipatzen dituenean. Zein organu ba, zein biolina, zein gitarria, zein tambolina, zein trompia, zein sartain zahar bat, baserrietako bigiretan usetan den legez. Ohartu urrenkeraren goitik berakoz. Organo, biolin, gitarra, danbolin, trompa, sarten zaharra. Tresna xumea zen trompa, sartenaren ondokoa. Zein soinu tresna erabiltzen den berdin dela dio Fray Bartolok. Soinua onerako bada tresna ona da, eta soinua bekaturako bada tresna txarra dela. Ez zaio gustatzen Fray Bartolori plazan txistu eta danbolin soinuarekin dantzan egon ondoren,
Gauean berandu neskak eta mutilak ez direla etxera joaten zuzenean. Neska epelen bat edo mutil makalen bat joango da igual etxera. Baina gehienak etxera zuzenean joan beharrean, bazterrik bazterri biltzen dira gauari denbora ematen. Bideko etxeetan, zelaietan edo sasi ondoetan, neskaren batek trompa jotzen duela edo mutilen batek txilibitua, neska batek pandereta edo mutilen batek danbolina, erromeriatik etxerako buelta alai, luze berandutuetan. 5. 15. mendeko ereseen telegrama akustikoak. Bada Euskal Herrian hiri bat tronperri deitzen dena, Durango. Inguruko herrietako jendeak tronperrikoak deitzen diete antzinatik durangarrei. 16. mendean, 1442-1445 urteetan, heresia handia gertatu zen Durango hiribilduan eta inguruetan. Alonso Meia eta Frantziskotar batzuek Espiritu Santuaren etorrera predikatu zuten. Autoritate erlijioso eta politikoekiko desobedientzia proposatuz, eta jende askok jarraitu zien. Ondasunen eta sexu harremanen komunismoa praktikatzen omen zuten, eta altxamendu armatuaren bidez botere politikoaz jabetzeko asmoa omen zuten. Erregearen eta hierarkia eklesiastikoaren mandatariak laster antolatu ziren errepresiorako. Zapalketa hori saiesteko, non elkartu edo nondik alde egin elkarri abisatzeko. Tronpak erabiltzen omen zituzten. Konparazio polita egin zuen Zirilo Agirrek tronpa deskribatzeko orduan. Tronpa, ereseentzat telegrafo akustikoa zela esan zuen. Kale izkinetan edo mendi estartetan jartzen omen ziren, eta tronpa joz pasatzen zituzten abisuak, eulitzarrarena ematen duen soinuarekin. Telegrama akustikoekin edo gabe, Gaztelako erregearen ereseen aurkako errepresioa oso gogorra izan zen. 100 gora erese kondenatu zituzten heriotzara. 13 Durangoko Andramariko elizaren aurrean bertan erre zituzten bizirik. Beste asko, Valladoliden eta Santo Domingo de la Calzadan. Zirilo Agirrek uste zuen Alfonso de Meia ereseak ekarri zuela musu-gitarra gure lurraldera, Santanderretik edo Italiatik. Durangoko ereseek erabili zutela lehenengoz. Baina arkeologoek hainbat musu-gitarra edo trompa aurkitu dituzte Euskal Herrian lehenagokoak. Durangoko ereseek erabiltzen zutelako tresna hori 15. mendean, tronperri deitu omen zioten Harrezkero inguruko herritakoek Durangori. Edo agian alderantziz, Durangoko tailerren batean tronpak fabrikatzen zirelako sortu da, ereseek tronpak erabiltzearen elezaharra. Sei, tronpa jotzen. Dena dela, tronperrikoak esanez tronpa jotzen zieten durangarrei. Ereseen ondorengoak zirelako edo tronpa fabrikatzaileen ondokoak zirelako. Tronperrikoak deitzea tronpa jotze bat da. Tronpa jotzea, aho soinua jotzeaz aparte, arpa jotzea edo adarra jotzea da. Oñati aldean ere, Aitonaren Uzta liburuan, Graziano Anduagak iseka zentzu horretan erabiltzen du esaera. Señoriari tronpa jo zioten. Musu-gitarra jotzea igual zeregin kultua eta txintxoa izango da. Tronpa ez, ikusi duzue, tronpa jotzea erromeriatik berandu bueltatzearekin, heresia parte txarrenekoarekin eta burla egitearekin dagoela lotuta. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Musu-gitarra soinuenea Euskal Musikaren Museoan ikus dezakezu Oiartzunen. Atal honen gidoia Joseba Sarrionandiarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.
Agur!